Arratsaldeon, ongi etorriak. Antigoko pelota txapelketa bere 75. edizioan, gaur torneoko bigarren eguna, badakizue larun batean hasi zela jaia, esango dugu, orduan garai bateko pelotari profesionalen partiduekin, hemen ziren Oñaz Bengoetxea, Sarlegi, Koka, Eulate, eta gero atzo hasi zen 75. edizioko torneoa. Eta gaur bigarren eguna, temperatura oso goiti daukaguna, hemen gure ondan daukagun termometrako 33 gradu markatzen zuen. Eta gaur komentarista lanak egiteko, pelotaz asko daki lagun bat. Luis Galarraga, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta esaten zen idan, kotxean ere, zureak ala markatzen zuela 33 gradu. Ni etxetia abitu nahi zeren bida nine, 33. Bolo, etxeok, aizei ez, eta hemen freskura faltaik. Eta askotan pelota leku itxian jartzen dugu aitzeki, ez da zebero egiten duen da, hau erdi itxia, erdi ireki izan arren, bajo berotzen duen hemen. Hemen etxekit, geho pelota izarrietako, baina gaur bai, behotzen hastea gore izarritan zerek, bolo, ez dira aukera izango korputz otzakin hasteko, korputz bero ginaziko ditut. Pelotan ibilitako aiz, Luis, askori erakutxetako ere bai, eta antigoko pelota... Saiatu. Bueno, erakutsi bintzat askori. Eta antigoko pelotalekoa ondo zagutzen dekena. Asko da, urte pila baten etorri gana, ez? Taldeko pelotari jokatzen zuen, nahi beti, eta bestela espazioan jokatzen beti gustatu izan zatek, ez? Arazua, ordu momentu, bintzat, garai baten aparkatzeko eta antigo inguruna erreseagoan, oso oain gertatzen adek, distantzi batea utzi beharra gokela, ez? Gaurko bezala giro egin gainea, hoi tokatzen dek, ez? Azken baten, ez? Urruti utzi beharra gokela, baina beste nintzen ikusteko frontoia zoragarria, jokatzeko pelota intzako ere oso, nik beti gustatu zaten pelotari, frontoi bat, frontisa neko gertu nola don, atzeko paretea, beste joku mota batzuk itxeko posibilia emateze pelotari, ez? Aurrelarien zat oso berezia aukerako pelotalekoa eta atzelarien zat, zaila, ez da, materiala jaltzerak orduan ere, materiala asko zaindu behar dena, hemen defentsan da atzelariak ere asko ikasi behar dute, bai bolean, eta tarteka errebotatu jokatzen ere bai. Ez dago aizki, ikasten segitzeko ere. Ondo, ikasteko edade, gar oain ikusten nahi gana, behotzen nahi gana, edade gontzako olako frontoi bat oso nadek. Ne irutizatek, oaingo gaztek gutxi ibiltzen diala, ez? Frontoi motxetan, frontoi handitan ibiltzen dituk, eta garai baten esaten zan bezala, ez? Aizpiti alden da, txokoketan ikasi garaiko pelotari dituk, ez? Golpia eman, luze jarri, urruti jartzen badima, kristo pelotaia, ez? Ez, aizpetien ni bazekite pelotari honak, txokoketan asko jogatzen zuela, ez? Orduan. Luis, atzo torneoaren hasera, Zubizarreta eta Xoel Azkoz Oian Etxeberria eta Lozaren kontra, azken hauek irabazitako 22-11. Bigarrenean, Julen Alberdik eta Ekail Liziagak irabazitakoa Jorge Fernandez Arrioxara eta Aratzo Lideren kontra 22-12. Zer gustatu atzokoetatik? Betikua. Julen Alberdi frontoi honetan jokatzen duen bakoitzen oso zailadek pelotari horri aurren jokatzia, ez? Oso ezautu itendik, baina bere jokuak ere frontoi oso egokiteak, ez? Atzen zekoan, Lizeaga, orduan Lizeaga momentu honetan afizionatu mailan, esan berdik, atzelaik onenetakoa dela, ez? Gainero, azkeneko urte urtan ditzat, garanti bat hartuik, segurantzi hartuik, ezkerrezko eta oso ondo zatzen dek. Pelota kolokatzea oa indikan pixka kostatzen zaiok, baina garantia daukan atzelari badek, ez? Orduan bikotea handi bat, ez? Orduan besteek ikusi duen bezala, ez? Fernandezek eta Oli denek partiu txarra etzatik iruditzen intzuen ikan, baina beste menpe honituan, ez? Orduan, hoi gertatzek eta aurreko partidua berriz Etxeberria goza. Kasualiez, bezpean Zumaian jokatzen ikusi nizkin, eta hane oso partidu nahi ziren. Bati bat goza momentu honetan oso ondo zebilek, ezkerrezku eta oso ondo kokatzen gaina pelota, eta txispa egintzok eta bikotea handi bai iten dira, ez promesa mailan, ez? Garkorako, Luis, gero ez dakigu partidua ze emango duen, baina izenez eta itxuraz oso bi partidu polit. Lehenengoan, Eki Ribarria Aramako 18 urterekin eta Arkaitze Gabirondo Gazteluko 19 urterekin, Gerriko Gorriz, Gerriko Ordinez Beñata Pezetxeako Izuetarra 18 urterekin,
Unas Landa Oiartzorra metro 88 zentimetrorekin, hori ez dakikula ze emango duen, baina izenez edarra partidua, promesa mailako edarra. Netzako bai. Nagusita moldatzeko ere gaizki ere ez urdinak. Ez, eta laurak pelotarik, enpresakin entrenatzen nahi dian lau pelotari, eta ordu zerbait esan nahi dik, ez? Eta beste txapelketatan da ikusi izaten partidutan, maila ematen nahi dian lau pelotari, ez? Sarreran daudela boletok erosteko. Bueno, pelotarien aurkezpena egiten ari dira, epaileak atzo bezalaxe Jose Felix Solano eta Mikel Txoperena, bere garaian pelotari profesional izandakoa Mikel eta Solano Lasarteko pelota eskolarekin lan asko egindako eta oraindik ere lanean ari dena. Atzo esaten genuen, pelotalekua ia dena betezela, gaur ez dakigu, beteko den edo ez, baina ez dago geizki, momentuz esango dute 200 lagundik egora badirela, eta batzuetan kanpokaldean ondartzatik jendeak ies egiten duia eguna pasata gero onuntza, baina gaur onuntzara ies egita ere hemen ondartza bezala bero. Bero, freskurei ez. Baina antigora pelotazale asko azaltzen dek, ez? Bai Donostiara eta bai inguruko pelotazalia, ez? Oso ikuskizun politia dalago, garai ona arratsaldeko 7ak, bukatzea behatzi tarik aldea etxea juteko garaia, oso egokitea zeok, ez? Eta gero bakoitzak gainera bere herrietatik jendea ekartzen dutenak, apez-etxeatarrak gaur mordo bat ikusi beter, garai bateko historiko hemen ere Juantxo eta Jon apez-etxea gaur egun Aspen intendentzia lanetan ari dena ere bai, eta bueno, Eki Irribarriaren aita ere bere garaian ere Iker Txapedoan handiarekin ere zenbat aldiz etorriak izan ziren nuntza, pelotiren aurkezpena egiten, eta laster batetan ekingo zaio neurketari. Gero askotan komentatzen duguna, eta atzari alaxa zaten genean, Luis, 3 bikote multzo bakoitzean, egia dek asko esate dute, zergatik ez bikote gehiago, eta bueno, batetik lesio latzeko, eta hainbeste torneo txapeketa bazedek, zaila dek, bikoteak mantentzea, eta gero zaila den beste gauza bat, oreka hundiko, orekako 10 bikote bilatzea oso zaila. Oso zaila, momentu honetan bai, eta ikusten deunadek, eta ni txapelketai afizionatu mailan erabaz egitzen zet, frontoira, eta bikote gehiagin saiatu janak antolatzen, arazu izan dira suplentzik sartu berrizin dituela pila bat. Mailako suplentia bilatzareko orduan. Hordek arazua, ez? Suplentia bilatu gai, baina on baten zuloa betetzeko gaizki. Hoidek, ez? Azken baten, eta horrek geho ja partidua aldatu itendik, ez? Eta 3 bikotekin, nahi gutzizatek hauten ni ikusitu behira honeok antolatu zuen txapelketa honi, eta bai mailaten da bai mesten, 6 bikote alkarrekin peleatuko guenak. Eta gero aldi berean, beste toki askotan daudela torneoak. Askotan. Horrentxe etxaberen euskiakoa edo beste tokitan dauden torneoak eta... Begiratu, Etxeberria Loza bestean zean jokatu eta etorri dituan jokatzen. Orduan, amiste partidu zaila izaten dek maila ematiare eskutati eta herriko festa diela eta udara parten gazte hori partidu asko. Bueno, hasi zaigu da partida Beñat apez-etxearen sakerekin, eso da manotz erantzun duena Eki Irribarria izan da. Orain atzean, Gabirondo. Ezkerrez, una esan da Oiartzuarrak. Ezkerrez baita ere Gabirondo pelota galdu. Lehenengo tanta urdinentzat, Beñat apez-etxea eta Landa horretik. Ezkerrez, inolak aitzak iriketzuen pelota galdu diriz. Bai, eta azkeneko partidutan gertatzen zaio nahi Gabirondoi ez dek ondo behortzen zerbait bai, aurren beti partidu hasieratan 1, 2, 3 partidu pelota galdu gabeko partidu ikanez. Eta gero oso ondo jarrutenek, Zumaian aurreneko tantotan galdu zizkin gotxei tantoako 4 pelota, eta gero azkeneko parten behar nausitu eta partidu erazin ziren, ez? Baina hasiera hortan kostatzen zaiek, ez? Da bi pelotarik horri dio ikustez, eta hasiera nik hotzak izatizkile bik. Zer dut polita, Beñat apez-etxea txokoan egin duen azkarra zuzutako pelotarikin. Aire zeratu sakea Irribarriak, atzeratu apez-etxeak, errebotako zulo ondotik ezin Gabirondok ekarri, basi eta berehala 3 huts. Eta hor ikusten dek, ez? Gazte hori ze pasatzen zainen, ez? Atzeko paeten gotranka edin jokatzen da.
gutxi ohituta zerek eta hor aurreneko partidu garai baten agoratzen, entreatzen nola etortze zian, aurretik almonea, Atzean pelota, Gabirondok, ezkara zeraman, utzi apesetxeak. Landaren pelotaka da, Gabirondok aire zeraman. Moztu txokoan, Beñat apesetxeak ezkerrez. Libre duekik ez zuen urruti. Ezker paretako falta tokia. Gabirondok, goiko salera. Izin kontrolatu pelota. Bai. Eta Jatzeko moduka zuen ba. Bai, baina frontoi honeko izkatzen dik, ez? Oso konzentratuta joatu berrek, oso konzentratuta. Ez daukak despiste bat, neurri ditu nahi dituk eta jokatzeko oso konzentratuta. Da, sentidu hortan, oain sakietatzea dikoan hoi beti konzentratuta jokatzeko horrek, Baina da, ara, nik uste falta zijoala, txapazpira zijoan, dudarik ez du izan Eki Irribarria berak ere, naiz ez Sorbaldan eman pelota horrek Beñat apesetxeari, falta, bost eta gutx, sakez egindako lehenengo tantoa. Bai. Bueno, tantua sakez egindako, beste akatsa egindako, porque Irribarria ere sartuta izaten oso sartu dela, Apesetxeak, boteko eskorra egin dio, boleaz erantzunekik Irribarriak. Ezkerrez Landak atzeratu, erreboteko zulo ondora dijoa, Gabirondok ezkerrez eraman. Landa, izan dugu, metro 98 zentimetroko mutila, eta hanka ere tamainoka doka, 58 jazten du. Bai. Batzu bagera hanka hundia, baino beste batzuk orainik eta hundia, honek 58. Ara, Landak egindako gutxekitea, markagailuan leheneko tantoak horrikentzat, bat eta bost. Iñaki, estruktura hori zuzen ondo egitzeko ere, behian basi ere berdik, Bai. Metro 98. Hortxe, Gipuzkoako herri harteko txapelketeko final da, orduan hauek azpeitiarrek kontra eta esan nion. Unax, zea honkadakak eta garruita sortia. Vale. Bueno, ez dute zaio gehiago aziko. Ez zatek irutzen, horrek azitzeko, niretzako mutiloi azita zeok. Oain, pentsatzen di muskulatura faltaula mutiloi horrek indara, ez? Eta Arkaiz Gabirondok bere parean txikia ematen dik. Bai. Baina honek ere metro eta ia 80 zentimetro. 80 zentimetro. Irribarria de pelotak adatzera. Landak errebote ondotik, oso ondo. Ezkerrez Gabirondok. Landak, koinez, Irribarria sotamara zotako pelotaka da. Apesetxeak moztu zabalera. Irribarrien pelotaka da ona da, ederra. Bostea motekin ez jarri, Landak entregatu. Irribarriak aukerako, txokoan moztu, jaso apesetxeak. Irribarriak piedre! Bidanin ere alazatzen duzu, piedre. Piedre. Azpeitin piedre esaten genian. Piedre esaten dugu. Keinu egiten hasi eta oinean jo. Ba, tantu erresa. Bai. 2 eta 5. Sakeak Irribarriaren zat. Hordaiki. Sake gurutzatua, ezkerra zairiz Beñat apesetxeak moztu. Eki Irribarriak atzeratu. Landak, 5 erdik ezkerrez. Gusta omatzen du hau ere ikustea. Ondo atzeratu Gabirondok. Landak 5 erdik. Irribarriak botera aurrea jokatuko du. Pelotaka da atzera. Landak goleaz. Uzi Gabirondori. Gabirondok atzera. Landak ezkerra ere zeraman. Irribarria. Irutik atzeratu, zarrimatuz pelota. Ondo Landa. Irribarria girutaritik atzeratu. Bostea motekin. Zeitik Landa ondo. Boteiko eskorra egin dio, ondo jaso du Gabirondok. Landak. Lauterritik jo, pelotak adatzera. Aire zeraman Gabirondok. Beñat apesetxearen pelotaka da. Errebotetik etzen urruti. Apesetxea berriro. Iruti txokoan. Irribarriak ez jaso. 6 eta 2. Apesetxea daukan joku untzako eta jokatzeko eran untzako frontoia oso eokitea dek, ez? Beha berez oso bizitia dek, defensa oso mazekoak, atake gustatzen zaio pila bat, apesetxea dek. Apesetxea eta ni beti izatu itzita, atake gustatzen zaizian eta aurre ala dek. Sake atera, sotamano sartu da Irribarria pelota hortara, utxekin du.
eta hasi eta berehala ja partidua 7-2 emaitzarekin daukago. Urdinak, baina eta pezetxea Unaslandak 7 dituzte, Ekirribarria, Arkaiz, Gabirondok 2 baino ez. 7-2, Luis. Eta gorri nutsak, Bai. Apesetxean tanto bat edola izan dek, eta beste nintzeko gorri egiten nahi nutsak. Sake ez egindako dio egin. Bai, oizik. Hor beti ez diago du da, sake ez egindakoa, erantzun gabe utzitakoa, edo... Oidek, baina tantua. Bai, tanto. Gabirondok, landa, bostean, gurutzatu pelota. Gabirondo zeitik edarra pelotaka da. Landak, bosterritik ezkerrez. Atzalain arteko leia, ezkerrez Gabirondok. Landak ere atzera. Gabirondok eskuinarekin errebotea zain du, eraman du pelota. Apesetxeak ezkerrez txokoan, Irribarria jaso, gero beste apesetxea bat ere badukagu. Bigarren partiduan, Antxon apesetxea, hau ere koizutarra. Amien horekin jokatuko du eta Olaetxe eta Azpiroz izango dira aurkariak. Ezkerrez Irribarria, Zabalda, boleaz oso ondo apesetxea, Irribarriak ezkerrez atzeratu. Gantxo Zabalda apesetxeak, eraman Irribarriak, ezkerre paretetik uste libratu da. Landaren pelotak adatzera. Ezkerrez Gabirondok eraman, txokoan apesetxeak, txosta egin dira pelotak, tanto 8 eta 2. Oso ondo bukatuta tantua. Baina bestela bi atzelai dire ikusten zaiek, ez? Beso luzek, motillak, 1,90 eta bestia 2 metro, pentsatu. Gozatzen duenen bi peloteon oso gozo jarruten ditut, ez? Eta Iribarri ikusten ditu adikan partidun gutxi xamar sartuta, Iribarria bazegoa kapazia hemen, pixat pelotia luzean zen hartzen badin mineitiko, ez? Otamano sartu Irribarria sake ondara, orain landakatzean jarri eta Gabirondok eraman. Apesetxeak luza gokatu, eraman Irribarriak, Otamanoz apesetxeak boleaz atzera joduena Irribarria izan da, eta orain mosgarren kuadrotik Gabirondok galdu du bederatzi garna urdinentzat bederatzi, eta Gabirondok galdu duen 3. pelota. Bai, eta gorrik tanto asko galtzen, ez, azken baten. Ez zituk, Iribarria ere kolokatu izin bezala ikusten ditez, rotoiera. Baina eta apesetxea sakera. Hor dago izutarra. Zabalean autardia mote egin, sake gurutzatua, ezkerrez Gabirondok eraman. Landaren pelotaka da gora. Landak aldutuen 2. 3 eta 9. Motila altu hona arazu hemen frontoi ontan hori izaten dek, ez? Goiko saregua, guztat izaiek ez asko. Saskira datoz, pelota aldatzera gorriak, zer iruditu, orain arteko madera da biz? Oso ondo, azken baten ikusten dek eman nahi ditu, baina reboten ez zile sartzen da, boten, bai, hor bostetarria iten badin bau, justu gehatzen dek, baina hor, atzelaik, ohituta darenak, botibolea, eharkin bat egin makurtuta, asko zego egetxi berra botibolea egin gore eta hor txok, arazu, ez? Bueno, txapelketan ondan, beste hainbat txapelketan bezalaxe, babesleak derrigorrezkoak dira, eta hemen ere, Antiokon ere bai, sakez tanto egin duenean Ekirribarriak, markagailuan 4 eta 9 nien, hori babesleak beharrezkoa ditugula, eta eskertzekoa da, eta seguru taberna hauetan gainera, ala amantzuten bintzatitza, jarritak izango zutela telebista, teletalekura etortzen ez direnak, eta tabernan egon nahi baldin modu bintza portia ikusteko, eta hortarako dauzkagu, Jose Mari taberna, Platero taberna, Antigoko bodegoia, Danena, Gasteiz, eta orain pelota galdu dena Landak izan da. Landa. Eta markagailuan 5 garnak harriko zitugunentzat. Taberna gehiago Trikuarri, Mian Bentaberri, Antzara taberna, Olillos, Luis taberna, sake ateratzera Ekirribarria, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri eta Zarika. Guzti ere gure eskerri zitzoena. Tanto jokoan, justu barruan Ekirribarriaren pelota, kontrakantzatik gara. Kontrakantzatik Beñata Pezetxea bildu, ez zuen ba, oso zaila. Luis Irribarriaren pelota horrek ezarre. Oso ona, pixkat aurrera junbazan, baina motz zehatuek, oso geratu zailo pelotie, motz eta golpieti ez baina ez zik eskuntzatu. 10 eta 5. Bai, berriz tanto ateo bi jeizkile gorri, baina ez zaizkiek markadoren gertuatzen,
eta profesionaletan da bezala hemen ere epaileak adieraziz pelotari, lau zenbakia duen pelota. Bai. Eta nik etzikak gero pelotari jakete duten ze pelota demokoitza, baina bueno. Nola zintuz zen ezkero probatu, za? Bai, netzako bai, Netzako bai. Batzuk gutxixo, beste batzuk eixo, ez? Baina nola bakien aurret geho ez dagoela pelota iparatzen da, behotzen nahi diala eta pelota gaitzatzen. Jakimerra egiten, memorizentu beharra bakoitza zinen. Bai, eta saiatzeituk, nik ikusten nahi nio txapelketa eta junda, eta saski etorri eta epaile izatea zenbaki hau eta zenbaki hau, bai. Bueno, 6:10, suspertzen ari da pixka bakorriak, airez erantzun apesetxeak, Gabirondoren pelotak adatzera, ez da txarra, errego demotik Landak ezin, 7. Gabirondok egin du lehenengo tantoa, 7:10. 7 tantoren errendara izan dute, apesetxeak eta Landak, 9-2 irabazten egon direnean, eta errenta hori bera etortzen ari dek, Luis, orain ja 3 tanto bakarrik. Pixkana, gertuatzen ari zaizkiek, Pixkana. 7:10. Oso bizkordi joan partidua, 12 minutu, eta ea jokatu 17 tanto. Irribarriaren sakea eskara irez erantzun Zabalera Beñatek, moztu txapa gainean ondo eta tanto. Txapa ere etzien urruti pelota horreko jo, tanto. Gaina ez ondo kolokatu eta golpietia zeu eta kate hori intazeio, milimetro batea intazeio txapa, ez, ondo indago tantua, 8:10. Gazeok, atxedenare hartu gabe, pelotan jokatzea etorrita zerek, tanto motxak izaten nahi ditu, hori izan berrik ez, pelote otortako tanto asko ez dituk izan, orduan. Sakea Ekirribarriaren zat, hor utzitako izardi marka lehortzen. Hortan frontoietan oain, Lana bazeok, lurrea pelotari ja asko juten dek, eta orduan Lehen ez bezala. Leheno ez duan lurrea. Bai Zabalean da txokoan ointoki guzietan lurrea pelota bai. Irribarria sakatera, bezitxeak erantzun. Gabirondok, lautik ezkerrez, edarra pelotaka da. Landak ezkerra irez eraman. Gabirondok eskatu, Irribarriak utzi. Joz hartakoa, airez bosterritik eraman Landak. Irribarriak ere atzeratu. Landak goleaz. Irribarriak botera jokatuko du biterritik, bikaina pelotaka da. Erregotera. Bai, erregotea. Txoste ginez hortxe gainera, 9:10. Toki hoki horretzo, botatzei pelota, porque botiare justu ditu motxa indik eta atxatzeko posileaiko. Zestaputar esatzen bezala, ia txitxak. Txitxak, bai, oso gutxi faltazin, 10 zentimetro eta txok egingo zin. Bueno, pelotaiek ere atxeen txiki bat. Bai, markadoren gertuatu intzaizkiek eta orduan. Pentsa, 7 tantoz irabazten egon, 9:02, Luis, eta tanto batera, 9:10 etorri dituk. Tanto ate jarri dituk, eta ja, amendik aurrea, hasi eratikan esan berdik, bibikotek ikusita eta ezautzen ditu bezala, partidu ban normalen ez zula tarte handik izan berrez. Pelea dutako partidu bat ikusten nien, Gero gertatzen dek, hasiera txarra bat eman da, o gero segirementu txar bat inman da, o zehatuta baino beste nintzen, pelotarik neko txukuna dituk eta berrizek gehorare partidu justu behizien dugu. Bestela izardia dara berritek pelotariak, baina behiratu besterik etzuak nola daukaten hor sorbalda aldea, apesetxeak eta Landak eta, laurak, ia erastikoa korpuzari itxatzita. Ondo guztita. Bai. Tanta jokoan Landak eraman, Irribarriak aukerako pelota, atzera jo. Ezkera ire zeraman Landak. Irribarriak beste bat atzeratu. 6-tik botera, amarra. Izango nikik Landa bildurrak aidek, hemen jokatzen. Golpietiatzeko bildurra zebilek ez. Eta frontoi luzetan aspaldin azkeneko partidutan hori ikusten nahiziot. Eskuik imitzat etzegoa bate konfidentzai golpietiatzeko. Beti buene itea juten dek ez. Hamene, hoi aidek, golpieti ezko bildurra zego goro botagula eta... Lehenengo berdinketa. Amarna. Beti irabazen urdinak joan, beste pelota bat errebotera, Landak ezkerra zondo eraman. Irribarriak Zabalera jokatu kantxa ardian utzi da ordea. Boleaz jokara Irribarria, Landak jaso berak Zabalera. Gabirondo pelota bila.
Apesetxea, gerdi utxek egin. Ezekea justu hori nahi egin zuen. Bai, Bai. postura Bueno. garbi jarrik Zabaleko. Horregatik egitu zaik ies egin dute zaionez. Ez, postura. Apesetxeak Zabalean, Bai. 11-10. Beste hiru pelotari gaine ikusizkiek bazarren ezkerreko paetan kontratzea bintzala, eta horren oso ondo indago jokua izan dekez. 11-10. Hor bukatu da korrien bolada. Bai, Beheratzi eta bigaltzen egotetik, 10 lortu dute, eta harin tanto baten aldearekin, Beñat Apesetxea eta Landa lehenengo aldiz partiden aurretik. Atzera Gabirondok. Ezkerrez Landak. Utzi Apesetxeak. Landak ezkerrez. Gabirondok ezkerrez eraman. Apesetxeak ezkerrez atzeratu. Zeitik Landak. Mozu urtitxekoan Apesetxeak jaso Irribarriak. Keinu egin Apesetxeak. Landaren pelotak da bikaina atzera. Gabirondok ezkerrez. Ui, ez zuen urte goiko txapa. Landak ezker hormara. Gabirondok ondo jaso. Landak. 6an. Irribarriak. Irutik ondo atzeratu. Landak ezkerrez zairez eraman. Irribarriak. Hirugarren kuadrotik atzera. Landak eraman. Irribarriaren beste pelotaka da bat. Landak hau ere bai. Irribarriak jo atzera. Landak ezkerrez ahoko zulan aukerak hautzi dio. Ikerri eta honek ez du barkatu. Biperretako bikain batekin 11-a, Luis. Bai, 11-a eta gorrik eta tako pelota egin segituze urdinek eta nahi irutzezatek aurreneko takada induena behan pelota egin dide. Hau gustatu intzaiek, gehixo ateatzen dek frontixetik eta errezo manejatzeile, baina niretzako pelota hau, gorrin pelota hau, gorrintzako pelota dek bi golpe handikok eta Apesetxeak eta etatzen zuen nagoan jokatzeko pelota, ez da, orduan, hor niretzako usteite ekibokatu indiela. Partiduko bigarren berdinketa 10 egon dira, 11 egon dira, eta gorriak aurretik. Bai, 12 eta 11 lehenok eizki esan dut urdinak lehenengo aldiz aurretik ez. Urdinak aseratik egon dira aurretik, gorriak orantze dira lehenengo aldiz aurretik. 12 eta 11. eta hortxe, boste eta pixka gehixo pasatzeula, sartzezeok, ezkerrepa eta Apesetxe eta ez da, atreitzen sartzen eta landantzako pelota zaila jartzen dit. Irribarria dezakea, boleaz, Beñat Apesetxearena, ez da llegatu, 13 eta 11. Bai, da Sakez bigarrena. bigarrena. Eta Irribarria, ja hirugarrena izangoik ez? Nik apuntatu izkidanak bizaketik. Beste atindik, bosten zatuta ezkerpaetan, hirugarrena bai gau? Hirugarrena orduan. Bai, Nere kontua gaizki. bai. Beñat Apesetxeak egindako bi eta orduan Iker Irribarriak 3. Hiru. Iker ekik barkatu. Eki. Ekik, bai. Ara, eta orain lau. Lau horrena. 14 eta 11. Atze buelta eman dioten. Bai, esango nik baietz. Pentsa, 9 eta 2 egon eta 14 eta 11, 12 eta 2ko partzialarekin. Bai, eta pentsatu, oantxe berriz, gorrik esan detana, Gabirondo beti azkeneko partiduetan hori ikusi ziatez. Osa marrazten dek eta gero partidun sartu iten dek eta oain aspaldin zebilek pelotek galduko gabe, Irribarria partidun sartu dek, asko aidek luzetzen da landai mina hundik iten naizok. Ekiren zakea, Apesetxeak erantzun airez. Gabirondoren pelotak da, ona da, rebotera da. Landak ezkerrez eraman, aukerak hauzide hortxe hau zudan Irribarriari, honek beriro atzera, rebotera, Landak hau ere eraman. Irribarria dominatzaile, jo beste bat atzera. Boleaz Landak, bai, ailegatu da. Irribarriak moztu. Apesetxeak ezkerrez jaso. Bost erdian Gabirondo txokoan utxegin du. Ez zuen ba pelota horrek ezertxo ere. Baina txoko nuztea jundek eta ez eta galdu Beñatek. Eskun ez zailo ondo sartu. Ez zailo ondo sartu. 15 eta 11. Bai, eta leheno urdinak eukibuen zulua, oain gorrik egiten naize, pixkana, Sakea, Irribarriarentzat. Ordoa eki,
Lauterdian bote egin, sake gurutzatua, Apeztxeak ondo erantzun, Irribarriak atzeratu, bolea Apeztxeak etxekoan, atzera Irribarriak, Landak seitik eraman, aukerakoa du, hortxe, Irribarriak atzeratzea erabaki, Landa seitik, Gabirondoren pelotaka indartxu gatzera, Landak hau eraman, ezkerrez Landak eraman, Gabirondok indartxu atzeratu errebotera dijoa, zuzenean, lurrean boterik egin gabe, eraman egin du ordea Landak, eta hau ezkerrez moztuz berak, gogorra dijoa tantoa, Landak ezkerrez, Irribarriak keinu egin, Gabirondok atzeratu, errebotera, Landak ezkerrez eraman, atzera Gabirondok, ezkerrez Landak, Beñat Apeztxeak, Lauterditik ez du txarra Irribarriak. Duze bokatu du. Beñat Apeztxeak atzeratu. Gabirondok ezkerrez eraman. Gogorra dijoala tanto a Luis. Bai. Atzera. Eta era Apeztxeak eta tanto. Era bat gorri dominatzen, da tanto urdina egin. Era bat, izugarrizko defentsa indik, Landak, hor atzetikan pelota zailek eman dizkik, Saskira pelota bila urdinak, 12 eta 15, neurketak oraindik 22 minutu, geldirik egoteko bero egiten baldin badu, begira, nola daukar Beñat Apeztxeak bere elastiko. Dana busti blai. bai. Eta paparraldea ere, bai. Eta pelota aukeratu izinik baina. Etzatepa irutzen gorri atea eta dauken pelota hori, behantzako pelota da nikan, Solano adirazi pelotariei, bat zenbaki duen pelota dela, lehen garai baten izan ere zenbat denbora galtzen zen profesional da berdin, Izugarri, pelota eman da probatu batak eta besteak eta jota, Eta esan berdik, gaina aukeratzen zuela atxeen haitiko, pelota aukeratzen, Ara, ze bolea joduen ezkerrez Beñat Apeztxeak eta tanto, 13 eta 15. Atxeen hartzen ziren pelota aukeratzeak. Porque amiste bat paratu, beste bat paratu, beste bat. Eta gero lau pelotegia probatu, eta bin probatu da gero gainera beste bat eskatu da. Beste bat, eta minutu. segun deskuron pixkat nekaduta bat imazaren gaina, gehiago gaina arten oaindik ez da, gaina pelota aukeratzen jarruntak atxeen eskatu gaina askotan, ez da. Gauzaten genean, bai, ordu terdiko partida eta bai, eta benetako jokoa, 30 minutu. Bai, 30 minutu, egileadek, hontan asko ikusleentzako bintzat izugarri. Bai, pilotalekoan dauden entzat eta batez ere telebistaz jarraitzen ari entzat. Beñat Apeztxeak ez zabalera eta Irribarriak atzeratu. Landak bote txarra egin dia ondo moldatu da. Ezkerrez Gabirondok. Apeztxeak botera, biteritik atzeratu. Gabirondok bosteritik ondo. Landak. Gabirondok bosteritik. Landak bosteritik baita ere. Moztu Irribarriak, jaso Apeztxeak, Irribarriak atzeratu. Ezkerrez Landak. Gabirondok bosgarren kuadrotik, zabalera moztu eta adarra. 16 eta 13. Oso ona, oso ondo. Hoize itea jundek, moztea jundek, eta ondo gainatu biak ere. Bai, oso ondo. Oso ondo gaina. Gaur bezalako egunarekin aholkatzen duten albiziztenek urrasko eraman berdokura eta eraman berra diagu, Leheno ehan dini bizatez, lasek. Hoi kaini izarri eta atxereko. Bai, gu geldien izarrita. Gu geldien etxere izarritzen, ez? 16 eta 13. Sakea Irribarriarentzat. Atera du sakea. Bostean bote eginez jarri, Landak ezin eraman txapara botatu bete-betean eta 17 garrenak herriko gorri ditugun Irribarria eta Gabirondorentzat eta sakarekin 5.
Bai, da zulo desentia, Ja, amazazpitiantako lautanton zulo eintze, eta... Bai, pelota honen gaina... Haze vuelta, Luis? Esan jamu, izugarria. beratzi eta bi egon, eta Bai. amabos eta lauko partziala. Bai, esan berdik, apesetxek eta beak eta hauen pelotakin oso ondo jokatu gela, beste gezituan ondo jartzen pelota hartzen. Eta gero aukeratu enen gorrik beste pelota batea, mine intze, urdinei, materiala horrekin, beak asko ez hobetok jartzen dituen, landa defentsa askoen berri zinte, pelota desente galdu izkikor. Eta apesetxea berriz launtzeko saiatzuan garaien, askotan pelota txarreta sartu eta galdure bai, eta horren oain dikane, niretzako iruditzen zate partidua dola, baina oain gorrik oso ondo enkarrila dutazeko, amazazpi egin junte jo, lauko zulua. Gero gainera esan deken, ez da kosta egiten zaila pixka bat Gabirondori Bai. sartzea, baina ez. Lehenengo tantoetako Gabirondo eta horrein gertzea ikusirik ez. Etxoge eta Iribarriare ez, Iribarriare aurreneko pelotatan jarri izinik, pelota aiatu izinik, eta zan da. Irribarria sake atera. Landak zeitik, txapaz bira. Bildurra sartzezeo eskuba. Hemezortzi eta amairu. Gora jungo zaion bildurra horrekin sartzezeo eta... Eta gero, Luis, erauntako torneoetan irabaztea bai, beti importantea. Baina, tanto aldea ere bai. Eta kontrarioak galik eta gutxien, tanto gutxien nekin ustea. Iruko ligileadek. Bai, eta askotan, tantoak erabaketzen eta gero zeinek aurretakin. Bai. Hemezortzi eta amairu. Momentuz, gorriak ezak guzti ingo duten, baina hemezortzi gina egituzut arrein emeretzi. Meretzi, arrein da bai. Gabirondo katzen jarritakoa ez Zinlandak eraman. Bueno, landari partidu ederrasko ikusi izkigu da mintze bertan ere, baina gaur ez. Gaur ez bere arratxaldea. Gaur ez bere arratxaldea. Emeretzi eta amairu. Golpiatiatzeko bildurra, zekoak azkeneko partidutan mitzatu ikusten naizot, golpiatiatzeko bildurra. Eta... Atera duzak Irribarriak ezker landak eraman. Utzi Irribarriak, Gabirondoren pelotak adatzera, boleaz bainata pesetxeak. Irribarriak ezker zatzeratu, landak ezker zeraman. Gabirondok, atzean jarri bostean botekinez, landak ezker zeraman. Ez da txarra Irribarriaren zatea, egiten duen. Moztu Zabalera, Zabalera moztu duena bainata pesetxea izan da. Irribarriak bote lastarrean jokatu izan du eta ez du asmatu urdinentza tantoa. 14 eta 19. Bai, Iribarriak aurreko pelotazon galduik. Eskuo botazeok, zehari, eta pelota hona guan, Zabalen, ondo jarrian pelota baino. 14 eta 19, ez dakit hemen zeinek galduko duen. Atzo lehenengo partidoko galtzailea 11an izan genuen, bigarren partidoko galtzailea 12an. Gaur momentuz, ez dakit zeinek galduko duen esan bezala, baina galtzen ari denak 14 egina ditu. Zakea bainata pezetxearen zat. Zotamanoz erantzun bikaina Irribarriak. Ezkerrez landak. Gabirondok. Erra pelotak adatzera. Boleaz landak eraman. Irribarriak, Gora. Frontizetik atera orduik ikusi dugu hor ezker paretarra zijoala, baina ezker paretako berdegun aztu libratu gora joan zaio. Eta urdinentzat beste tanto bat. 15 eta 19. Da berrize gorrik akatsa egiten. Gabirondok erantzun zakea. Apetxea Zabalera moztu, Irribarriak ez jaso. Ritmo ondia zarri dior. Apesetxeak pelotari, tantoari, berek egindako tanto izan da. 16 eta 19, bueno, emozioa markagailura. Berrize bai, emozioan jo jartzen nahi, Bixana gertua zen zaizkiek eta... Zakea baina eta apesetxearen zat. Hor da bainat. Lautardia motekin, sake atera. Kaso Gabirondok, apesetxea txokoan, Irribarriak ondo kaso du. Keiu gila apesetxeak, landaren pelotak adatzera, errebotera dator. Irribarria bera, atzean errebotean jarrita ez pelota eraman. 17 eta 19. Landaren amerito tanto ontan. Bai, pelota oso zailagoan emateko, ezker baitia joik aurrenak atzekoa eta ero indek pelota baita oso zailagoan emateko.
17-19. Bai, oain berriz pixkana urdinak atzetik harrapatzen eta gorri nervioso jartzen. Gogoratuko dugu, geroko partiduan, Olaetxea eta Azpiroz, bi oiartzuarrak, Josu Olaetxea eta Adrian Azpiroz batetik, eta bestetik Unai Amiano Irundarra eta Antxona Pesetxea Goizuetarra izango ditugula. Bi Goizuetar. Bai, bi Pesetxea. Bai, bi Pesetxea. Bat aurrelaria, beste atzelaria. Antxone berak ere hemen askotan jokatu dena Antigon. Eta biek ez ziatu uste lehenbuzuk eta ez dian igen, ez? Pesetxea izan ere abizen korrientea, Goizuetaldean. Goizuetan pila bat. Bai. Pila bat. Sakea bainatentzat. Sakearekin bitanto honek, Irribarriak 6. Hor da bainat sakera. Zabalean bote egin, sakea atera. Sotamano zerantzun. Landaren pelotaka da. Gabirondo bosterritik. Landak atzeratu. Gabirondo bosterritik ezkerrez. Bainata Pesetxeak txokoan. Irribarrien pelotaka dauna da. Landak eraman. Irribarriak biparetakoa. Ara begira. Ez zuen xamurra. Pesetxeak eraman. Eta tanto berak egin gainera. Baina intentzio oso egin botai deja. Bai. Intentzio oso egin, Ezek etor kolpe hartu dut. Eske lurrea bota berri zentik burua, bestela etzina harrapatzen. Errepikapena ikusi dugu, ezek berriro ikusteko aukerarik izango dugun. Hemen errepikapena. Etzina harrapatzen. Irribarriaren biparetakoa. Eta begira. Kontrakantxatik jasotako pelotari bai, probetxo atera diola. Goizuetarrak 18 eta 19. Eta pelota zale gauzen nahi, Luis, emozioa. Bai, eta gaur behintze bazeok. Gaur behintze bazeok. Oain berriro ere ikusten dek ez, material bakuitzakin emaitza nola etatzen duen, urdinak aurreneko pelota egin jogatzen nahi ditu, eta honekin ze emaitza etatzen nahi da. Lauko bosteko tantoko zurua oiko ziren da batea harritu berrize. Atzoko partidan antzeko iraupena, lehenengo partidako 37 minutuko iraupen izan zuen, bigarrenako 33koa, gaurko honek momentuz 34 bete ditut, horretik fantazizketanto batzuk. Gaur atzoko gunen aldean egun gogorra, lanerako hau egintzat, lanean ari erentzat, eta gogoratuko dugu datorren astean, aste artea jaieguna izan da, aldaketa daukagula. Aste azkenez bai, pelota partiduak egingo dira aste azken guzti da bezalaxe, gaur 8, baina aste artean ez da partidurik izango eta ostegunean. Beraz, ostegunean. Datorren astean, aste artea eta ostegune izango dira pelota partiduen egunak. Gero, gainerako asteetan, aste artean da aste azkenean, baina datorren astean, aste azkena eta osteguna. Bainate minatuik, golpea handi jartu zen, eta horrendik minek intze bai. Tanto egitea beti laguntzen epizkat ez da? Eta kastare baek, eta haunatatuko lehitzatek, Zake atera bainatek. Gabirondok erantzun 18 eta 19 partiduan. Landak ezkerrez. Ezkerrez Gabirondok. Landak. Bikaina pelotaka da rebotera doa. Ezkerrez Gabirondok eraman. Txokoan moztu. Bainate biparetako orain Goizuetarrak, Irribarria Zabalan utzi, Bainate txokora da begira, berak tanto. Zailenak egiten eridek, Zailenak egiten eridek. Emerezina. Baina emerezina. Segita utxoko partziala. Lehen batzuk buelta, orain digauek ez zite bueltarik eman, baina emerezita amairu gautzen egotetik emerezina. Emerezina. Lehen okorrik gindile izugarrizko zulua, eta oain berriz, beste gaituk urdinak, ondo jokatuz, gaina, Pesetxea aidek tantua arriskatzen aurren, da ondo etatzea izizkak eta bitu ze tanto itien nahi dan. Zakea Pesetxearen zat. Bi bikotek, 3 tantora garaipena.
partiduko 3. berdinketarekin. 10 nagon dira, 11 nagon dira, 19 daude. Gabirondo kostetik. Ezkerrez jaso Landak. Irribarria 3. kuadroan. Gozatuz pelota ederki. Bolea zeraman Landak. Irribarriaren pelotakada bat. Errebotetik gertu, baina ezkerra irezondo Landa. Irribarria gai. Txokoan mozteko intentzia bai, baina txapara bete-betean urdinen tantoa 20 eta 19. Bai, eta beste tantoa galduna, Iribarriak eta pila bat aire, gaur, tanto... 7 eta 8 partziala, Luis. Bai, esat. Afizionatutan egoten direla olakoak, ez bakarri profesionalekoak. Ez. Afizionatutan olako. Oantxe den, 2 hilabeten barrun ikusi nien, izugarrizko buelta partidu baten. Ze partiduetan ze pasatu zen, Luis? Bueno, gero kontatuko diago. Apesetxearen pelotak adatzera, Gabirondo gaire zeraman, Apesetxeak utzi Landari, honen pelotak ada indertxu atzera, Sotaman osondo Gabirondo. Apesetxeak ezkerrez txokoan, Irribarria jaso, Apesetxeak moztu zabalean, Irribarriak luze, Apesetxeak ezkerri zeraman, ara, buelta. Bai, ondo mandako, ez da? Bai. Etxe guan pasatzeik, imposible. Bueno, esaten eri gintzean, orantxe gutxi, buelta bat ikusi guela, bai, marka baino buelta. Eno akordatzen zen frontoietan zen, baina lau pelotari jokatzen izan da, 15 eta 18 eta 5 hola partidua, eta tantoak galdu ziren, irazen nahi zian, partidutik erten ituabik, eta otabit emeritzi, bugatu ban partidu. Baina ez zuela pelotat zuzen joko handik garen aurrean. Baina zuri indan, etzekit, partidutik erten ituan, bik eta gertatzik, dugu handik garen, Ara, Irribarria ezkerra irezu sartu da sake hortara, ez du erantzun, eta haze buelta ikusten ari garen. Bi buelta. Batetik leheno gorriak eman dutena, eta orain gorriak irabazen ari ziren 19 eta 13, eta 8 eta utxeko partziala sartu dute urdinak, eta tanto batera garaipena. Tanto batera, baina. Sakea Beñat Apesetxearen zat. Atera, Gabirondo jaso. Apesetxea txokoan utzi, Irribarria jaso, Apesetxeak zabalera, Gabirondo jaso, Landak eskuin ezaire zeraman du. Irribarriak luze. Landaren pelotak da bikaina. Airez nola la eraman du. Gabirondo, Apesetxeak atzeratu, Sotamanoz Gabirondo. Landak, Gabirondo zabaletik jaso. Landak arrimotutako lauteretik atera. Gabirondo, Irribarriak ezker gantxo ze zabalera 20 eta 21. 21. Etzi gaizki, Luis. Ez, partidu honetan esan honikik Iribarriak gauzaik onenak eta txarrenak beha egiten nahi dela, ez? Tanto izugarri egin dizik eta pelota galdure bai. Gero Apesetxeako partidu oso nahi dek, Landa artiboako izan dizkik, atzetik lan asko inberri zintik eta Gabirondo berriz hasi erotza, baina gero bukaera oso ondo aidek ematen, ez? Behitu, lau altibajukin, laurak eta ota bat eta hogei, ez? Azken baten. Eta oain zeok, ez? Azken hemen ze pelota atatzen duen, eta hor aukera asko izango txuk, bai batek eta bai bestek irezteko, ez? Oain diga aukera bizeko, irezteko. Bai. Bizeko. Galtzen ari girenak sake eta horrek asko balio du. Horrek asko balio. Bai. 20 eta 21. Jose Feri Solanok pelota manek Irribarriari airazi urdinei bi zemakidun pelota dela. Eta ordua Irribarria sakateratzera, 21. Atera du. Landak bostaretik ezkerrez eraman. Ekik zabalera moztu, txokora Apesetxeak, txokoan ez du ondo utzi Irribarriak. Eta begira, Landak bukatu. 22 eta 20. Bai, 22 eta 20. Ez du asmatu pelota horrekin da. Ez. Bere lagunaren gainatu du. Eta azkenetako Landak egindako tantoarekin garaipena. Iribarria behan pelota eta behan pelotakin mina atzen indik, ez? Eta bain aurre jokatzen hasiek eta irutzi zate izugarrizko akatsa indula, ez? Tantota.
Zozketarak ordua, atzo saskia tokatu zitzaken, Luis. Bai? Bai. Ah, Eta gaur esan diat, ez diet, erosiko, ze batek berriz tokatzen bali mazak gezki pentsatukoik, baina alare eros egin dizkiat. Ese behar dio. Egun amarra. Bueno. Ez. Gaur ez. Gaur ez. Bueno. Gu frontoirik bidea jo pila bat, baina, bueno, frontoira juteko aukera beti izan dit, eta baina zozketan sekula tokatu itzatena. Sekula ez, eta pentsatu Bueno, momentu baten bera noak, Luis, protagonistak hau itzalingo iten. Kolpe hortatik nola zera zer daukazu? Zon koska bat, eta koska horren ipurdik aldea pasatu eta beste hor gelditu zita ordu nerekin zita horrek eman inbaitit. Eta tiroi moduko bat zehatu ditan ganazpinta, bueno. Ja pasatu da berokin bihar geixo notatuko mina, bueno. Hori izan behar izan gainera tanto eginda errazago pasatzen da, ezta? Bai, nahiko kostazio pasatzen, mina, bai. Bueno, gora berazkorekin partidua, baina irabazten egon zerate 9 eta 2, buelta eman diote gero besteak, 19 eta 13 jarri irabazten da gero zuzuk buelta. Bai, nik uste berak sakekin asko asmatu dutela, ez? Sake hartzen zuten, entakada egiten zuten, guri nik sakea gutxi xo aprostu dut, tantok geixo bukatut dut, mina, bueno. Bai, takada kaion da partidu azkenen, eta, bueno, azkenen gure alder erori da eta gustora. Lehenengo partida beti da irabazte importantea, baina kontrariak ere tanto asko egin dituz eta honek ez du zertxo esan nahi gurrungan ere burrukatu behar dela. Bai, dudik gabe. Onera tortzen denero frontoira atere eta burrukatu imar da, eta urrengoa dudik gabe irazteateko. Tante hori behitu gabe irazi eta, a ber. Hain asko ekarri gizu goiztutatik, Bai, goiztutan afizio. Aitonare, bai? Aitonare, bai. Afizio handia doan. Goiztutan pilot asko seitzen da, eta gaur gaina 2 pilotarik goiztutarrak, eta horrekin bat beste narrimun frontoia geixo, bete du. Etzeate zer, ez da? Antxon da zutzeate biokapezetxea bai, baina etzeate familikoak egiten. Ez, familiarra deus ez. Launak asko zeate eta. Oso laun honak. Bai. Apezetxeak asko zeate. Han gehinak, goiztu talde hartan. Eskarrik asko eta zorionak. Bai, zuri. Hau, ez da kontatzeko Unaslandak. Bueno, da esan behar dugu gaur ikusen artean, Ladiz Galartza handiare hementxe dela, txapeldun handia buruz-buru izan dakoa. Bueno, Unaslanda, arratsaldean da zorionak. Bai, berdin, eskerrezko. Asko sofrito behar izan da gaur, Bai, gaur partidu gorra. Beruan gatik eta partidua behar bi aurkaio gora aurka oso gorra. Bai. Partidu hon asko ikusi izkitzugu, baina gaur denetik egon da. Asmazutakoak bai, baina kaldutakoak ere bai. Bai, herri aldian bat ez ere, atzak arratzen hasi hortan, hemen beldura matentzen gora juteko hori, eta azken bera juten zin, eta bai, herri alde hortan eskas. Ja, bueno, behintza puntu bat eta guztua. 19 eta 13 galtzen da zango zenugu, zaila zeok hemen, baina zaila zeok, baina golta eman diozue. Bai, zaila, baina hemen beti saiatu erra bukaraino, eta beste asko da ez dateko, baina gaur arte da, eta oso pozikan. Nola dijo hau da, Unas pentsatu nahi dute, torneo asko, partidu askorekin izango duzula, ezta? Bai, torneo eta partiduak bai, baina beste batzuk ez dela esageratu gabe, ondo, tamainan. Zemate dauzkatzu, ez dakit uztailan zen jokatu segitun badakizun, edo
abuztuan zema dituzun edo? Uztaian, lau sola joatu ditun, eta... Ondo. Bai, ondo, eta abuztuan, eta beste 6 aztu ala, osake, ondo, nahikoa. Atzelari bat entza, zer mozko pelotaleko hau? Asko esate dute atzareantzako frontoi txarra, eta nahi politi eritzen hau. Ikasteko ere hona da. Bai, ikasteko eta jokatzeko. Eta errebotea eta, bueno. Bai. 30 metroko frontoian ez duzu errebotatu beharrik izango, baina, bueno, hemen egin beharra dago. Eta nahi frontoi politi eritzen hau. Jokatzeko eta oso politia, eta airia, errebotatzia eta zuzentzuna. Pixkat, hoi jakin bertuztu, ikasi bertuztu, baina bai politia. Bai. Eskerrik asko eta zorionak. Hala, eskerrik asko.
Bueno, lehenengo partiduak eman berrekoak eman ditu, 41 minutuko neurketa eta garaipena Beñat Apesetxeak eta Unaslandak lortu dutena 22 eta 20, Ek Irribarria eta Arkaitz Gabirondaren kontra, Galtzaileak 20 tanto egin da ondo dago, honek esan nahi du, aukera asko dauzkaten aurrengoa irabazita aurrera egiteko, ze zaila litzake, Luis, 3 partiduak, multzo bereko 3 partiduak, Galtzaileak 20-21 batean izatea, ezta? Oso zaila dek, oso zaila dek. Egun hona dioe, badin baia bereze partidu parejatuko zerek, bikote parejatu darrilakon. Baina, ojala, antolatzen jentzago berriz egota bito asko etatzia, ez? Ojala, ez? Baina, oso zaila dekoi. Eta eskertzeko da, telebistaz, streaming bidez jarraitzen ari den jende sorta. Lehenengo egunean baino bigarrenean gehiago, eta gaur 3. Bigarren egunean baino gehiago, eskerrik asko hor zaudeten guztiek, eta badakizue, egunero arratsaldeko, egunero, torneoko partiduetan, torneoko partidua dagoen bakoitzean, hemen izango dituzula da datorren astean, asteazkena izan ordez, asteazkena eta osteguna izango ditugula. Asteartea jaieguna dugu, eta jaiegunetan ez da goten, Antigon behintzat beste toki askotan partidak baina Antigon ez, eta datorren astean esan dako, astearte eta asteazkenean. Bueno, Luis, bigarren partidua. Ondo zagutzen ditukan pelotariak. Bai, Laurak. Josu Olatxe eta Adrian Azpiroz irurtzundarrak, aurrelariak 23 urte, atzelariak 20. Besteak Gipuzkoarra bata Unai Amiano Irundarra 18 urterekin, Antxona Apesetxeako Izutarra 19rekin. Zaizkero de partidu ondatipa. Esan honikik, bati bat urdinak, ez? Urdinak bai bat eta bai bestia txapele irazitagok, Antigon. Amianok usteik irazita dola eta Olatxeak bai. Orduan, gorritan bikote bezala alkarrekin jokatzera dianak, talde berdinen eta bitzal usteik gaina Olatxe eta Azpiroz. Orduan, partidu biak irutzunak izan da. Elkar ondo ezautzen duenak. Favorito bezala esango nikik urdinak, bati bat Apesetxeak atzen ematen garanti egin, ez? Apesetxea frontoi honetan oso eokila dek ezker eskubita, pelota oso ondo manejatzen dik, rebotetik ausartila dek ematen pelotak, eta momentu honetan esango nikik Amiano hor juveniletatik pasatzeko eta pasatako zeatan, dabilen aurrelaik onenetako izenkoala, ez? Txispa oso onai itzebilek, buruz asko jantzidek, leheno pelota asko gantzizti partiduetan, baina azken aldin da partidu oso nahi egiten nahi dek eta oso bizi deon pelotari badek, ez? Favorito bezala urdinak emanagatikan, Olatxea eta Azpirozek bere partidua ingo duela seguru nitxok, ez? Askotan favorito emanagatian partiduak atzen ikusizkio, ez? Baina iruditzezatek amenko jokun klaserako eta zean, Apesetxea eta Amianok bikote oso nahi ingo duela hemen, frontoi honetan, Bueno, pelotaren aurkezpenerako deia egin diete hemen antolakutzakoek. Epaileek ere bere egin baterako ira hemen plazara. Epaileak Mikel Txoperena eta Jose Feli Solano. Txoperena bere garaian pelotari profesionala izan dako eta bigarren mailako buruz-buruko txapeldun izan dakoa. Orduan bigarren mailak asko dolio zenean, Luis, Pila bat eta bigarren mailako txapeldun izatea orduan handia guan. Izugarria, eta gaina pelotazalek gaina askotan lehenengo mailako bezin garrantzi handiki ematek etxon biharrengo mailako txapelketai, ez? Eta ondamentalutako txapelketa izatean, jarraipen handia medioetan izaten zuena, asteburu baten lehenengo mailako abesten bigarreneko eta, baina bueno. Da bai promozioko txapelketa irutzi izate profesionalen mailan daula bete garri bezala zara. Bai. Eta urte baten txapeldun gintzenak, igual datorren urtean berriro jokatuko berrik. Bai. Irutzi izatek hor asko galdula, ez? Bai. Leheno merituak egin behar ziren lehenengo mailara pasatzeko, baina gaur merituak enpresak ikusten ditu. Ikusitakoa pasaikin lehenengo maila, eta aukera ematezen lehenengo mailako kanporak eta jokatzeko, eta lehenengo mailako pelotarintzako izugarrizko estutasuna. Atzetikan, oaindikan maila eakutsi iztun bat etortzen danen,
100% jokatzea etortzen dek, eta besteak 130 jokatzen badu leheneko mailago, kosta ikezaio partidu irazia. Hori gertatzen dek. Bueno, pelotaren aurkezpena egin da. Antxona pezetxea. Da, txoperena atik ezagonikik 71 urte kumplitu, da oandikan Sasoiko dagoela. Hor daola, hor daola. Da ez dik baiatzen, txapelketa atezpa ima beste, eta guztua. Frontoien badin badu guztua. Bai. Ezkendu gulako hilana. Guztu da bilenari ezkendu. Ezkendu. Bueno, ez dira begiratu du, Leo Castilla zeatera da urdina. Bai. Sakea Josu Ulatxe, sakea Unai Amieron entzat. Gu prest, gure kronometroa martxan jartzeko. Lehenengo partida 7:04 minutun hasi da. Bigarrena, justu ordu eta berandago. 8:03 dira. Eta sakerako prestu nahi Amiano. Hor da Unai. Hartu abaila. Zabalean bota egin, pelotari azkarra da, sake atera du. Bolea zerantzun Olatxeak. Amianok ezkerrez. Olatxea jaso. Apesetxeak Antxonek ezkerrez. Espiroz. Ezkerrez Amiano, ezkerrez moztu Olatxeak. Apesetxeak atzera du. Bolea zondo Olatxea. Ezkerrez Amianok biparetako bota du. Zaki lehenengo boten izan. Bai, lehenengo, bai. Irutuziak bigarren boten izan zitekela, baina ez. Solano ondo jarrita eta Luisek ere seguru ni baino betiko zigutela. Atzean errebotetik ezin. Pelota eraman Apesetxeak. Eta bat eta utxekoa gorrientzat, Josu Ulatxea eta Adrian Azpirozentzat lehenengo tantoa. Bai, eta hemen partidu honetan ikuskizun izangoek Apesetxeak pelotea bazekiu gozatukula. Azpirotzek golpietiatzeko pelotari batek, pelota guztirik golpietiatzez eta konpizien sartuko unu ez duen hortzizeok gora eraundik. Tanta joko handa, Olatxearen pelotak adatzera. Apesetxeak seiterritik, txapagainan ondo. Ahaltzera Olatxeak. Apesetxeak lauterritik jaso. Azpiroz. Eskoinez, Amianok. Errebote ondotik Azpirozek eraman. Zabalera moztu, ara, ondo jaso, Zabalean bertan luzi du. Olatxeak, orain errebotera. Amianok eta eraman. Amianoren pelotaka da, bolea zetxokora Azpirozek. Amiano txokoan, tanto. Tanto polita, Luis. Oso tanto polita. Baina, joku bare oso polita izan dek, pentsatu. Olatxea ze pelota harrapatu dion hemen Zabaletik eta gero, ez, unaik oso ondo jogatuik. Eta honetan da, zer rebote eman duen Azpirozek, izugarria, ez, tanto eharra izan dek. Bana markaga joan. Sake Unai Amianoren entzat. Hor da Unai. Zabalean bota egin, sake atera. Ezkerrez ondo erantzun Azpirozek. Apesetxearen pelotaka da, ona da. Duda izan du boti boliazko azkenean eskuina sartu du. Horma tentatu zelenago, beste pelota bat errebotera, eta bere eraman Azpirozek. Amianok beste bat ere atzera bota duena, eta bere eraman boleaz Azpirozek. Amianok ezkerrez, ara, txapa. Tanto guztia dominatu eta gero beda galdu. Ondo jogaduta izan dek, txapa jotzeo, baina beste nintzen ondo jolazun tanto izan dek. Bueno, ikusten hasi gena mitzat, leheneko partidutik ezberdina, bai batek eta bai bestek oso ondo jolazera ditu, bikotek, eta bita bat, peleatzen dikoan, Leheno Solano epaileak genuen atzean, orain txoperena, eta leheno batak bezala, orain besteak egirazten dugu, batzen baki duen pelota dela, atera dutena. Biparetako Olatxeak, Amianok bildu, Zabalera Olatxeak, Amiano jaso, Azpirozek atzeratu, Apesetxeak gora. Hiru eta bat.
Iruta bat gorrientzat, Olaetxe eta Azpirozentzat. Irurtzungo bikoarentzat. Oso burrukalea jadek Olaetxea, oso burrukalea. Hore joa Josu. Zabalean motegin, sake atera. Sotamanoz eskuinez erantzun Amianok. Zabera Olaetxeak, Amiano jaso. Bolea Olaetxeak. Apesetxea horrela joan zen. Olaetxearen pelotaka da, libratuko te dago bai, libratu da. Ezker ere zeraman. Antxon Apesetxeak, biparetakoa Olaetxeak, Zabalean. Amianok, jaso Azpirozek. Bolea zetxokora, indartxu emanaz. Jaso Azpiroz atzelariak aurrera joan da. Eta orain, ara. Olaetxeak ez zuen bat zertxo ere pelota hortan arriskatu nahi izan du eta txapara bota du. Baina, oain, tanto partidu hasieranetik tanto guztik oso muitutako tanto izaten nahi ditu, joku askok zeak, ritmo hondikin, eta oso ondo jolasten nahi dianak, laurak, oso ondo. 2-3 partidua, 2 Amianok eta Antxon Apesetxeak, 3 Olaetxeak eta Azpirozek. Amianok atera du sakea. Ezkerrez erantzun Azpirozek. Indartxo Amianok atzeratu. Azpirozek boleaz ondo. Amianok beste bat atzera. Boleaz oso ondo Azpiroz. Oso ondo Amianok beste bat, indartxu. Defentsan oso ondo aidek, Bai. Indartxu mozu Zabalera, boleaz Olaetxea, tanto ederra dijoa. Bai. Boleaz Azpiroz. Olaetxearen pelotaka da. Boleaz Azpiroz. Apesetxea pelota bila. Zoguzatu. Sotamanoz Olaetxeak. Amianok ezker bolea Zabalera. Ondo jaso du lehenengo botean Olaetxeak. Ezkerrez etxokoan orain. Amianok jaso Olaetxeak. Eskuinez moztu Zabalera. Kanpora. Horren eskuinez moztu egin du. Amianok etxokora eta gero gurutzatu egia Olaetxeak. Kanpora joan zaio. Eta partiduko bigarren berdinketa. Ze burruka politia dauken bi aurrelaik aurren, oso politia, Bane izan ditugu, orain Iruna daude, ezin partidu horrekatuago. Ez? Eta ondo jolasten, bi bikotek, oso ondo, Eta Azpirotzek aidan eakusten aidan defentsa, Olea eta hemen atzetigan, Aurreko partiduan 10 arte ez dugu berdinketarik izan, eta hemen Iruna daudenean jabi berdinketarekin. Sake erantzun du Azpirozek. Amianok, luze ezker horman. Azpirozek ezkerrez jaso, Zabalera dator. Apesetxeak horretxe bai batzula zerre. Kontragantzatik hortxe lauterditik eskuinez jotako pelota. Urdine galdu dutena, Antxon Apesetxeak galdu duen bigarren pelota, ja? Bigarren pelota, bai. 4-3. Eta bi pelotak ez zilunak, bi pelota honak galdu izkik, Antxonek. 4-3. Sakea Olaetxearentzat. Hor da Josu. Zabalean lauterdia motekin, erdi-erdira ateratako sakea eta lagurra atera du, ondo Apesetxea, egonda. Olaetxeak Zabalera, eskuinez Amiano jaso. Olaetxeak kontra liondaukan zaildu ezkerrez Zabalera gurutzatu. Juistu libratu du Amianok goitik. Bolea zatzera Olaetxeak, jaso Apesetxeak. Olaetxeak ezkerrez Zabalera. Amianoren eskuinaren bila, ondo eraman du. Ezkerrez Zabalera, Amianok, hortzi txapa gainan utzi, Azpirozek, atzeratu. Amianok ondo eraman, Olaetxeak. Apesetxearen pelotaka da. Azpiroz, zeitik ezkerrez. Ezkerrez Amianok. Boleaz, Zabalera, Olaetxeak oso ondo eta tanto. Polita tanto abosta iruko. Da Olaetxea tanto guztietan aidek Amianoi eskuina bilatzen. Oso ondo aide jogatzen. 5-3. Bero egiten duela, nun ez gaur toki guztietan, ez da? Toki guztietan, eta pelotari guitragoat ikia, iruditzaten normala, ez? Azken baten, hor barrun gainea bero gehiago ongo, hor hemen kanpon baino gehiago sentituko. Orantxe hor duta la orden, hortxe hasi geranean, Luis, Azpirako zutxitan, komentatzen genean, 33 gradutan gendela, orain 31, baina bueno, ia berdin esango dira. Berdintxu berua iguala, sentimentu gala debitzat, Alemania guztiago gaur ezkero, gure sensazio horreinik eta lemezalaxe bero dagoela. Tanta jokoan da, 5-3 gorriak Olaetxea eta Azpiroz irabazten. Apesetxea Zabalean utzi, jaso Olaetxeak. Apesetxeak lautik ezkerrez Zabalera, Azpiroz. Eskuinez ondo, arrimatu pelota, bolea sartu da hormara joan baino leheno Amiano. Txokan ondo moztu Olaetxeak. Amiano txokora,
Ezkerrez Olaetxeak atzeratu, Apezetxe atzerak akorrika dator. Lauteritik ezkerrez. Eskuinez Azpiroz. Apezetxeak. Azpirozek lautik, etxokoan utzi. Ara, bote koskorra egin dio. Bai, motxa. Amian hori, bai, labur gatitu zaio. Bai, oso gustu buen eintako, da Bai, bai, normalagoan, bai, bai. tanto, ez zu lehengo. Bueno, partiduko alderik hau diena. Bai, Irutondokoa, iruna egon dira, 6-3 daude. Ni favorito bezala urdinak jotzen dituna, gorrik partidu oso nahi jene. Oso na, Bueno, asko faltadak ez da, Luis. Bai, baina, bati bat, azpirut, izugarrizko partidu egitera, ez ziatu, uste guadikan pelotek fallatu dugunik ez, azpirozek ez? Ez galdu. Tanto bat egin da, Ba, galdu bat ez. haure landa bezalaxe 2 metro ez tipa burutu izinko ez? Bai. Nola aldatu den Bai, gaurko gazte guztien korpuzkera, ezta? gorbutzera. Garai batean nola ondia zen asategoan, bueno, askubaloirako, Bai, saskibaloirako, baina ez gaur hau Pero- denak edozin kiroletarako Gorbutza edozein, preste, bai. Da prestatzen dituk eta, Hemen ematen zian 2 metrokoak behar zuela derrigor saskibaloian, da gero eskubaloian ere ikusik ezkian 2 metroko asko daudela, eta ja pelotan ere 1,80 m gorakoak asko. Arrituta gehatuko ginen, apraiz bat debutatu zunen. Bai, ez da? Bai, esate ginen, oidek mutil buska hori eta zan da, eta beti. Pentsa, gure garean antxon maiz da, ez da? Antxo maiz, da. Zen mutitzian, ez? Bueno, 6-3. Kilo atzuk eixo, Kilo atzuk Bai, eixo. bai. Antxonek grazia egiten ziaken pelota aukeratzerakoan bere lagunari Bardina luzi zari gozen, nahi egen hartu dik. Nahi egen hartu, nik berdi-berdiko batzei dira. Nik erabaki. Tanto jokoan da, 6-3 irabazten Olaetxe eta Azpiroz. Antxon Apezetxeak, ez diagoten egin, baina ondo eraman du. Olaetxeak iparetako, Amianok zabaletik, moztu txapa gainan ondo. Olaetxea berriro zabalera. Amianok eskuinez, atzera. Eraman Azpirozek. Amianok txokoan arroek utzi du. Eraman Olaetxeak ezkerrez biparetakoa ona da. Ondo jaso Azpirozek. Txokoan utzi. Amianok, ezkerrez beraz Amianok orain zabalera. Azpiroz lehenko tokian zabalean dago. Orain atzeratu Amianok. Atzerari Olaetxea ez du eraman. Oso nahasia joan den tantoa. Atzelariak aurrean, atzelaria zabalean. Aurrelariak atzean denetik joan da. Txokoketako partidua ere, joatzen, Laura gaituk, txokoketan joatzen, Lehenko partidua gehiago izan da jokatzen, eta pelotia luze jarrita, eta baina hauek, illa erabat ditu gaurren jokatzen. 4-6. Zakea Amiano irundarrak. Ezkerrez Azpiroz. Antxora Apezetxeak. Arrimututakoa. Zeitik ezkerrez atera Azpirozek. Ara, intentzia bai onda, baina bete-betean Amianoren pelota txapara. 7 eta 4. Bigarren aldiz, 3 tantoko errenta. Irabazten ari diren gorriak Olaetxe eta Azpirozek. Bizka hor dijoak igun partidu hau ere. Hasi dela 12 minutu garantxe. Bai, da... 12 minutu. Azkarre, partidua, Eta jokatutakoak, 11 tanto. Amianok sake erantzun. Azpirozek atzera. Apezetxeak. Azpirozek irutarritik. Antxon Apezetxearen pelotaka da. Arrimodutakoa. Ezkerrez Azpirozek. Eskatu Apezetxeak. Utzi Amianok eta Goizuetarrak atzeratu. Landak ezkerrez. Kantxa erdian botea. Apezetxeak lauteritik atzeratu. Ezkerrez Azpirozek eraman. Pelota bila Amiano irutar dira. Eskuinez atzeratu eta arrimatu. Bostetik ezkerrez Azpiroz. Ezkerrez indartxu gondo Amiano. Boleaz Azpirozek eraman defensa hona dauka. Oso ona, Beste bolea bat Azpirozek. Ezkerrez atzeratu Amianok eta beste bolea bat Azpirozek. Entrakatu zaukerako utziz. Apezetxeari honek eskuinez atzean, boleaz eraman Olaetxeak. Ezkerrez zabalda intentzio guztiarekin. Amianok ondo antzeman dio. Olaetxeak harrapatu bakarrik ez, atzean bera jarri. Eta tanto, 8 eta 4. Antxon Apezetxea zabalean zegoen, atzerakako bidea hartu da Amianok, baina zinezkoa. Eta gorrien aldeko 4 tantoko errenta, 8 eta 4.
Bai, eta esan honek gorrik asko ez hobeto jolasten nahi diela urdina baino, apesetxa ez dik, oantxe pixka luzetzen saiatu jo, baino gehiagik izile saiatzen, aurren joku ba inagien. Bueno, amian ona aurren joku ba itia, intentatzea normala dek, baina amian ezkarra egindakoan kolpekin saiatu berikik, azpirot gehiago atakatu eta kriston defentsa egin nahi dek, azpiroz, iztu barri gehiagik. 8-4. Ezker bolea Samiano saka erantzun. Azpirozek zabaletik. Sotamanoz eskubin ezatzera Mianok. Ezkeruz jaso Azpirozek. Antxona Apezitxeak iruterritik. Eskuin ezola etxeak atzeratu eta arribatu. Apezitxea zeitik sartu ezkerra. Oleatxearen bolea biparetako baderra. Beratzi eta lau. Eta Amiano ez da enteaturein. Ondo engainatu du. Bai. Unai Amiana aurrelaria. Tratante hon markatzen nahi duk, frontoien ikusten nahi gen joku ba, gorrik oso ondo jolazten, oso ondo. Beratzi eta lau. Zake atera du. Amiano, Apezitxeak erantzun. Amiano, barkatu, Olaetxeak. Amiano orain. Atzean jarriz. Azpirozek azkarrez. Apezitxeak intentzio guztiarekin zabalera. Ez da geto, Olaetxea zuten dut pizko trabatu Apezitxearekin. Bai. Ondo eraman du. Baina, ondoa. Amiano katzeratu. Errebote ondotik eraman Azpirozek. Ezker ezatzera berriro Amianok. Boleaz Azpiroz. Ezker ezara, ez zuen ba, Amiano lehentzat. Bera ezkerri izan da pelota horrek ez zuen ba, zarrera baino. Zema, renadamiki Amianok. Galdutako hirugarrena. Bai. 10-4. Mar da lau. Lau dautxeko partziala, zita ondoko aldea. Eta zuloa ondila, Bai. Zuloa ondila. Atzelaria Adrian Azpiroz oso seguro ari dena jokatzen. Oso seguro ari dek, Eman bai eta defenditu behar denean bai. boleaz beti seguru. Aurrea joten da nien dejada botatzeko bate bildurri behar, gaina, Oso ondo aide jogatzen, Azpiroz, oso ondo. 10-4. Eta aprobetxatuz pelotariak atxen bat hartzen ari girela. Gure babesle agurra behar bidaliko diogu, seguru tabernagoetan Antigoko pelotazaleok YouTube bidez jarraitzen ari girela. Jose Mari Tabernan, Plateron, Antigoko bodegoian, hementxe pilotaleko ondoan dagoena, Danena Taberna, hau ere pilotalekotik gertu, bueno, dena da pilotalekotik gertu, Gaztegiz orrotixeago, baina Antigoan esango dugu distantziarik ez dagoela, Trikuarri, Ñan Bentaberri, Antzara Taberna, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Bentaberri, Campus eta Zirika guzti agur bero bat, tanto jokoan dagoenean hemen 10-4, Gorriak Olaetxe eta Azpiroz irabazten, Amiano Zabaletik atzeratu, boleaz utx, orain bai. Baina ematzen. Erramandio, bai, intentzia hona zuen. Intentzio oso hona, Bai, hona izan bazen, seguru tanto zela, baina bere bolea txapazpira joan da txokoan. Azpirozek galdu duen lehenengo pelota. 5-10. Amianoren sakea. Ui, pasa eta falta. Falta. Raian gainen indik. Hemen ere, Luis, txapeleta guztietan, eta torreo guztietan, bueno, txapelketa pribatua direnean, antolakuntzak bera jartzen dik, nahi duen arautegia, txapelketa ofizialetan bezala. Eta gero ikusi da, profesionaletan sake bakarra goten dela, ikuste ez dagoela, gaizki ez sake bakarreko izatea, ez da ere bisakeko izatea. Antolakuntza bakoitzak erabakitzen dik ezer egin eta hori. Ara, tanto polita, Olaetxe biparetako bat jarri du Zabalean, Amiano iritsi bakarrik ez, intentzio guztiarekin hortze Zabalean bertan utzi du eta tantoa, 6-11. Baina zaki pasa falta ematekin, nahi irutzizatek, sakatzaiek, gehiago arriz zehatu berdik, neurtu berdik ez, ez zegoa jute izakia luzen nahi dan, baina eman da eta zieta. Baina, pelotan ikasteko ere,
baldintzatu itxezeo, pelotari. Bai. Azken batean. Pelotakada bikaina, Amianok atzean jarritako eta Azpirozek eraman. Beste pelotakada bat Amianok, eta Azpirozek, ez! Bera, ba, 7-11. defentsan aurrenekoa galtzen duna, Azpirozek. 7-11. Haberren hemen ere susperraldia baduten une, Bai, Amianok a eta ber, Antxona a ber. Bezetxeak. Ba, bizkat atzea jokatzen hasituk eta nahi iruditzen zateko bain joko honi segitzen maila Azpirozek mine indekela big, Amianoren sakea. Azpirozek errebotu ondotik ezkarrez justu eraman. Amianok indartsu atzeratu, goitik justu libratu du Bai. boleaz eraman. Azpirozek. Apesetxeak atzera, boleaz Azpirozek hau ere bai. Amianok ezkarrez. Boleaz Azpiroz. Amianoren pelotakada. Sotamano zorain Azpirozek. Apesetxeak atzeratu eta arribatu. Ezkerrez Azpiroz. Apesetxeak lauteritik atzera bolea Zoleatxea txokora ondo eta tanto. 12-7. Berriro ere arrepetik Amiano esperientzik gabeko gaztia kobendikan da, orduan ba, esperientzik hartzen junko, ez? Frontoietan baino kontra jo behiratu inbertzaio ze posturatan jartzen dan pelotik jotzeko ere. Elkarren artean postu guteko aldea eta hori asko, Horre asko esan nahi, asko. Ezkerrez esakea aire zondo erantzun du Amianok. Apesetxea lauteritik. Olaetxea justu txokan uzti, ez da txarra. Amianorentzat atzeratzea erabaki, Azpirozek eraman. Atzera Amianok. Bote txarra egin dio, oso boto tentea, eta orain begira, ez dakit buelta emango duen. Ez duan iristen, ez duan iristen. Ez da pitzatu ere, ez, Amiano. Solanok esan du ez. Ez Luis Galarragarentzat ondo mandakoa. Ez duan iristen, urruti zehor. 13-7. Baina harrapatuik pixkate sorpresa, harrapatuik eta ja 3. 4. tantua dik, horrexe sorpresa harrapatzen duna, Edaek pixana esperientzia ikusten dik ez, eta importantia dek azte hori, urte atzuk eixo dauzkenan kontra jokatzen, ikasi iten dekelako, ez? Nola jokatu erdun da, zein berdun, ez? Ezkerrez Azpiroz egaldutako pelota, 8-13. Tanto ateo bi geiztiti urdina, baina ez du loi geiztiti izten, Ez di geizten. Sake honai Amianorentzat. Atera du. Erantzun Azpirozek. Antxona Bezetxeak lautik. Seitetik ezkerrez Azpirozek. Bolean ze txokoan ondo orain Amiano. 9-13. Ze ondo sartzen den ura, Luis? Guztua gaina. Tantua buelta emaneo ez eman, beti akordatzen nok. Ara, daren sakea falta. Galdu duen bigarrena. Amanauta beheratzi. Esa era bat, igitanik ondo ezatu genduen epaile batena, ez? Pituza. Bai, pituza azkitiarra. Are, garbi esatezin. Buelta hogean. Buelta eta, oian. Bai. Buelta hogean. Are, garbi esatezin. Nola, hon ura ere, Luis etzan. Bai, Luis, guare. Tanta jokoan da. Ola etxeak atzeratu, eta tanto. Ia korputzen sartu zaio Antxona Bezetxeari pelota. Eta pelota honekin ez ditu jartzen ez Amiano eta ez Apesetxea. Ez ditu jartzen, pelota honetan. Apesetxea justutxo, Bai, oso justu, gar esango niki partidu oso kaskarra ikin nahi dela, oso kaskarra, Amiano saiatzen nahi dek, baina ez digin, eta... Eman ere gutxi, eta... Koloka... Pelotia aukera izan duen minteitiko ez dik iminik, bate, eta ez, gar, Antxon oso bajo, Lauretan bajuna, garbi, gine. Eta frontoi honetan jokatzeko, sorpresa izugarri ematen nahi ditanadek, Azpiroz. Azken urte bete honetan, asko zehatu dek, frontoi neurri normaletan jokatzen denetan, lasaitu indek, pelota asko gehiago sartzen dik frontixen.
eta segurantzile bilatzen nahi ez, beurukin. Bada, gaur berriz, izugarrizko partidu egiten nahi Azpiroz, izugarrizko. Ba, bentaja polita. Bai. Hirugarren aldiz, ez, laugarren aldiz, 10 eta laukoan 6 tanto, 11 eta bostekoan 6, 13 eta 7koan 6, eta oraintxe 15 eta 9koan berriro 6. Beste 6 tanto, berriz. Laugarren aldiz, 6 tantoko aldea. Sakea Josu Ulaetxearen zat. Sakearekin tantorik ez, eta Unai Amianok bi falta. Bai. Sakea Ulaetxeak, erdira. Apesetxea 6-tik erantzun. Biparetako airez, jaso Amianok. Ulaetxeak indartzu atzeratu eta tanto. 16 eta 9. Buruz gain. Pasa, Antxon Apesetxea. Ulaetxeak pelotak da horrekin. Eta inoizko alderik handiena. Ba, eta Olatxea Aidek jokatzen, Amianoi jokatu bertzaion bezala, oso zuzen, 16 eta 9, sakea. Eskubila bilatu eta... Txapa gaina justu utzi, Zabalera gurutzuten izuen, erdian utzi du. 17. Tanto, 17. Oso ondo Josu, Bai, oso ondo, Josu. Josu Aidek oso partidu serioa eta inbertan egiten zuzen gaina Aidek. Atzetik oso landuta, Azpirozek, eta bikote gorrik oso partidu serioa eta ona, Aidek. Tanta jokoan, bolea zesake erantzun Amianok Zabalean Olatxeak moztu, tanto. Beste tantoa. Beste bat, 18. Eta 9. Izugarrizko jipoia, ematen nahi bai. Izugarrizkoa, Bai. Gok Luis gure ustez urdinak aukera gehiago izango zutelakoan, baina... Netzago bai. Olatxea sakean. Erantzun Amianok. Ezkerrez Azpirozek, bikaina pelotaka da. Barruan da. Peloteriak atxeen hartzen duten eserlekoen ondoan. Azpirozek atzeratu. Antxora Apesetxeak ere bai. Azpirozek ezkerrez. Apesetxeak lautik. Bote txarra egin dio. Eta 10 urdinentzat. 10 eta 18. Hor tantoen kontaketa egiterakoan Luis Banian lagun bat. Arrio Xan Logroñon. Arek olako tantoa izaten zian, frontoiak egindako tantoa. Frontoiak egindakoa. Ez batak eta ez besteak. Bai, aizaiok, Apesetxeak kejatzen, pelote buskatuta, dola? Kendu indile. Langoan. Honek eretzien Indik eskapa harra beste tanto jantatile. Amianok atzeratu da 10 eta 18 boleaz Azpiroz. Amianok ezkerrez. Ezkerrez Azpiro gehiko txapara. Bai, gutxi fallatu izik, baina bat, bitu. Gora, bota Galdu duen hirugarrena. Bai. 11 eta 18. Unai Amiano. Sake atera. Ezkerrez Azpirozek erantzun. Amianok atzeratu. Bolea zeraman Olaetxeak. Amianok errebotera eta Azpirozek eskuinez eraman. Errebotatuz. Antxon Apesetxearen pelotaka da. Honek ere zu errebotea urruti. Eraman Azpirozek. Eskuinez Apesetxeak. Pelota bila Olaetxea lauterrira. Ondo libratu gitik eta errebotean sartu eta Apesetxeak eraman. Olaetxeak berriro. Ezkerrez Apesetxeak txokoan. Olaetxeak iruti Zabalera. Jaso Amianok. Beste aukera bat Olaetxeak indartzu Zabalera. Botela azterrean gora. 19 eta 11. 19. Oso ondo Josu. Bai. Olaetxea. Oso ondo. Eskubila bilatzen naizok eta izugarrizko mina egiten naizok Amianoi eskubi. 19 eta 11. Hogeta 8 minutu partidako, hau bai bizko erdi joak igula. Azkatzi, eta atxenik etzik, hartu den uitrago bat itiko, irutzizatek eta bestela atxenik hartu behitu jogatzen. Olaetxearen sakea. Apesetxeak erantzun. Olaetxea txokon utzi, Amian hori aukerako eman,
honek indartsu atzeratuz, erreboteatuz, hoi ez. ezin, errebotean Hoi ez. sartu du, Hoi, boterik egin gabe atera da, Bote egin gabe. eta urdinentzat tanto 12. Bai. 12 eta 19. Hemeretzi. Unai Amiano sakean. Eskerrez. Azpirozek erantzun. Antxon Apesetxeak gozetik. Ezkerrez Azpirozek. Apesetxeak zabaletik. Boleaz Apesetxeak. Ez du ondoko. Apesetxeak luze. Olaetxeak ezkerrez. Apesetxeak beratorri da zabalera pelota bila. Josuk ezker boleaz eraman. Aurlaria orain atzean dago. Erreboteatu jokatu a ber. Ezin. Ezin. Hogei. Merito Olaetxearena. Bai, jauna. 32. Hogei dituzte gorriak, Josu Olaetxeak eta Adrian Azpirozek. 12 dira, Unai Amiano eta Antxon Apesetxea. Bai, eta urdinentzako, ligilako, tanteo, Txarra. zulo ondila, Bai. Zulo ondila, Zulo ondila. Gerta liteke, bikote batek bi partidua Bai, galtzea eta... bai. Bueno, ba, bai. hortxe baino bestela, Baina bestela, zulo ondila. gerta liteke ere, bakitzak bat irabaztea, Baita, hor egoten dira gora bera Bai. tantearekin. Olaetxearen biparetako Bai. arroek eta kurutzatu egia, kanpora. oso arrua izan dek, ez? Oso arrua. 13 eta 20. Mairu eta hogei. Berriz, bueno, pixkana itxuratu gutzen badimoa, tanteua, ba, Hiru bikote daudenean, gure entzulek ondo dakite, gerta litekeela sailkapenean, bikote batek bi irabaztea, beste batek bakarra irabaztea, eta Eta klasiko- gero bat gelditzea bateri irabazi gabe, eta orduan tanteak ez dut zertxore esan nahi, baina gerta liteke, hiru bikoteak partidu bana irabaziz egotea, eta orduan balio handia du neurketak. Atzera pelota, Amianok, eraman Azpirozek. Amianoren beste pelotak bat atzera, errebotera joan horretik boleaz sartuta Azpiroz, ezkerrez beste bat bikain emanaz Amianok, ezkerrez eraman Azpirozek hau ere. Zabalera gurutzatu, jaso Olaetxeak, Amiano desesperatuta dago, denak ematen dituzte gorriak, Antxon Apesetxea orain, Sotamanoz Azpiroz, Oain dominatzea pasa egine. boleaz Amiano, Olaetxeak atzeratu. Apesetxea bosterritik. Landak bosterritik. Apesetxea bosterritik baita ere. Eskuinez Olaetxea. Ondo Amiano. Jaitsi pelota txokora. Adrian Azpirozek eta bikaina egin du. 21 eta 13. Bai. Hogeita bat eta 13. Esan berdik Azpirozen tanto horrek asko balio zula indun partidu egin gaina, Azpiroz oso serio da izugarrizko partidu egiten nire, izugarrizko. Hogeita bat eta 13. Josu Olaetxearentzat azken sakea. Eta hor dikoa, Olaetxea. Zake erdi diratereaz, jaso Apesetxeak. Azpirozen pelotaka da. Ezkerrez Apesetxea ondo. Keinu egin Olaetxeak. Azpiroz sartu behar izan du. Amianok atzeratu. Bosterritik Azpiroz. Antxon Apesetxeak eskubinez. Olaetxeak lautik. Apesetxeak. Arro atzean jarriz, ezkerrez Azpiroz bikaina pelotaka da. Apesetxeak bostetik atzeratu, boleaz Apesetxeak ala moduzko biparetako bat egin du. Amianoren pelotaka da, goian zapaia jodu, eta hortxe bokatu da partida. 22 eta 13. Bueno, Luis, ze komentario partiduaz? Zulo handiko partidu ba, ez? Eta urdinantzako emaitza oso txarra,
Nik esperantza nekoana apezitzea esangorik oso baju ondala. Amianok ez dik asmatu ezerre jokatzen, eta Olatxeak izugarrizko partidua eta Azpirotzek ez esanik ez Azpirotzek, defentsan emanez, pelota gutxik galdu, eta gorrin meritu oso irazitako partidua. 33 minuteko partidua, sak ez dute tantorik egin, eta Unai Amianok 2 pelota galdu ditu. Bi gorria biak oso ondo, esan du Luisek, Olatxeak egindakoak 11 tanto, galdutakoak 3 ditu, eta Azpirozek ere partidu bikaina. Ondo defenditu behar denean, 2 tanto ere egin ditu, 3 pelota galduz, eta urdinetan ez zer gutxi azpimarratzeko. Amianok egindako 6 tanto, galdutako 5, Apezitxeak ez du tanto bakarra egin, galdu 3 egin ditu. Eta pelota muitu ureztikin, eta esangorik oso partidu kaskarra. Hemen segurunare, beharik galdetuta Antxonek esango lukik, indun partidu txarrena segurunare. Apezitxea hemen partidu oso nahi ikusizkoanik eta garko behintza oso maila bakune hondek. Bueno, Luis Galarraga, eskarrik asko, pentsatzen dut oraindik ere beste egunen baten etorriko izela partidu guztela. Bai. Edo bestela, etxetik egon tokitik, telebistaz jarraituko ditukela. Dudigabe. Orain aukera bizaziok, afizionatuen partida segitzeko moda dagoen ezkero, ez da? Bai. Eta gainera, eozein ordutan ikustea dagoela, ez dela bakarrik zuzenen ikustea, nahi galdimek amaiketan, eurrengo gunean ikusi. Oidek, da Donostia etortzeko euna berrizea aukeratuko dit, lainututa honen. Bale. Oso ondo, Luis, eskarrik asko. Ni protagoniste milanoak, abertze kontatzen diguten Josu Olatxeak eta Adrian Azpirozek. Neskak badakigu nola egin, adi jarri eta elkar lagunduz. Lasaiaterako gela zelaira, eguneko eman bar dugu. Gaur bai. Aurrelariekin jokatu behar dugu, bale? Blokeatu da segi. Eutxi, bai! Bultza, venga! Ixo, hemen nerea gaitza. Ondo! Hori! Venga, aurrea! Eutxi! Eman egurra! Bai! Euskara, bihotzetik Espainetara. Esan honuko, ez da, Adrianek partidu oso seguru egin du, bestetan bezain beste igual ez dio eman pilotari, baina oso seguru aritu da, defenditu asko egin du, eta buena asko egin du, ez eta fronte honetan honek asko balio du. Irabazi Josu eta Tanteo narekin, 22-13, ondo dago? Bai, Tanteo, enuen pentsa Tanteo hau sortuko zenik partidu honetan eta gutxiago gure alde, baina horrela gertatu da eta oso pozi bai. Nola dijo gaudara, denari erin izgaldetzen, lehenengo gunean bereziki partiduak asko izango dituzolako, ez da, torneoak, festak, toki askotan izango zera zu ere. Ez da, baina orain gehien bat festetan, txapelketako azken partida ez da inoiz jokatu da, baina saunuka espaldi izan dela naiz eta gogorature naiz egiten, baina festako partiduak dixente eta hemen de aurrera are gehiago bai. Josu Olatxea, eskerrik asko eta zorionak. Bai. Bueno, a ver... Luis, Antxon Apezitxea ekarriak. Antxon, Apezitxea. Orain bi lagun gehiago elkarrizketatuko ditugu. Antxon Apezitxea eta Adrian ere bai. Aber, ze kontatzen dugun Oizutarrak, bai?
Antxona Pezetxe, Arratsaldeon. Arratsaldeon, berdin. Ez da zuen gaur arratsalderik onena izan. Ez, egia esan oso gaizki digu, eta beste berriz. Ongi hasieran pixo testutu diteu, iruditzen zen, minio Azpirozek asko defenditu du, eta hoxe gu gurea batein gabe ez. Iruditzen zit, pilota bate baju xamarra horrekin dominatu ez ginen nintzen, eta guk pareja bezala iruditzen zit gure arma hori izan behar duela golpea, eta bueno, gaizki ez, ni personalki behintzat ez dut bate gozatu gaizki jartzen nintzen, eta bueno, oain mesede bat iten duten urrengo partidun, eta gure eskutan gelditzen den, klasifikazioa. Gainera, saiatu zer atiatzean pelota jartzen, baina Adrianek asko bueltatu du defentsa handiarekin aritu da. Bai, ni irurtzun nira eta tarte gaioten naiz entrenatzera, eta ikusten banakin aire zelen diganet defensa handia zula, eta bueno, jugadak oso ongi jentxo, ez, eta bueno, nik iruditzen zit orduan eta pilota bat, jugo gordun eta gehiago egatzen dula, zertik azkenean bera bakarri muitzen du pilota, eta bueno, gaur asko egatu du, eta edozein pilotakin eta edozein modurari gaur irabazingo zioten. Eskerrik asko, animo Antxon. Zumbi, venga. Bueno, Adrian, a ver, Adrian. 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 ¿Dónde está? Bueno, Adrian Azpiroz, Arratsaldeon da zorionak. Eskerrik asko, Arratsaldeon. Gustora, ezta? Bai, gustora, partido gogorra. Biak asko ematen dute eta gogorra. Eta zuri defentsan lan handi egitea tokatu zizu eta ondo egin duzu. Bole askorekin, hemen boleaz defenditu gara dago, eta gaur saiatu dira, bi kontrariak zuri lan ematen da ondo egin duzu, lan egin duzu. Bai, lehenikuen asko ematen zutela eta defentsa asko egin behar genuela, irabazteko, eta ondo atera zegu. Lehenengo partida, Adrian, irabaztea oso importantea. Bai, sentsazio honekin jaten naiz, lehenengo partida izateko eta gustora. Eskerrik asko eta animo. Bai, eskerrik asko. Gure aldetik hauxe gaurkoa, hemen bukatzen dugu. Datorren astean esandakoa, asteartea jaieguna da, eta asteartean ez dugu pelota partidurik izango men Antiguan, asteazkenean bai, eta asteartean izan ordez, ostegunean. Gure hitzorduak badakizue. Datorren asteazkenean, datorren ostegunean, arratsaldeko 7:00. Eskerrik asko, Arratsaldeon.